Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 8:05 gutxi diren honetan, ostiralean hasiko den binakako txapelketa nagusiaren nondik norakoak, pronostikoa eta analisia egingo ditugu. Gaur aurkeztu da txapelketa Iruñeko Nafarroa pilotalekuan, hain zuzen ere finala jokatuko den pilotalekuan, eta ohiko moduan 8 bikote lehiatuko dira, nor baino nor gehiago. Horietatik bik zuzenean egingo dute aurrera, hirugarrenak eta laugarrenak eta bosgarrenak eta seigarrenak playoffetako bi norgehiagoka jokatu beharko dituzte, hirugarrenaren eta laugarrenaren arteko norgehiagoka irabazten duena zuzenean sailkatuko da finalerdietara, horko galtzaileak berriz, bosgarren eta seigarren sailkatuen arteko norgehiagokako irabazlearen aurka jokatuko du, eta norgehiagoka horri irabazten duenarekin osatuko dira finalerdiak. Beno, 7. eta 8. ohiko moduan, agur esango diote txapelketari. Beno, 8 bikote izango direla esan dugu, aipatu ditzagun. Asperen aldetik Ezkurdi, Arrezusta, Elordi, Zabaleta, Altuna hirugarrena eta Aranguren baiko kutzita. Joan da Aspera, kasu honetan Xabi Tolosak uko egin baitio dirudienez txapelketa jokatzeari, duen lesioa tarteko, eta badirudi ebakuntza ere egin beharko diotela, beraz hemendik animo guztiak Xabi Tolosari noski. Eta Peio Etxeberria eta Martija baikoren aldetik berriz, Artola Mari Ezkurrena, Laso Iztueta, Jaka Imaz eta Peña Albizu. Beno, normalean egin ohi dugun moduan, sailkapenean uste dugun ordenaren arabera aztertuko ditugu bikoteak banamanan, eta lehen postuan Artolak eta Mari Ezkurrenak osatzen duten bikotea ikusten dut. Beno, hau iruditzen zait, Mari Ezkurrena aurten inoiz baino gehiago ari da diferentziak markatzen, aurrekoan ere Bilboko Bizkaia pilotalekuan finalaren atariko norgehiagokan sekulako mailan aritu zen, Zabaletari askotan bizkarra erakusten, egia da Jose Javierrek ere norgehiagoka oso nahi egin zuela, baina iruditzen zait une honetan inoiz baino zulo gehiago irekitzen dituela, pilota edozein distantziatatik hartuta ere eman egiten dio eta aurrelariari kentzeko gaitasun handia dauka, eta horrek atzelaria naiz eta distantzia ezberdinetatik, baina gehienetan urrunetik jokatzera behartzen du, eta horrela oso zaila izan ohi da Mari Ezkurrenari irabaztea. Horri gehitu behartzaio gainera Iñaki Artola. Iñaki Artola naiz eta Lauterdikoaren ostean min hartu zuen, Lauterdiko Zubizaretaren aurkako norgehiagoka hartan Tafaian, baina oso ongi dagoen pilotaria da, uda ona egin du orokorrean hartuta, eta Lauterdikoan ere, lehen partida Ezkurdiaren aurka ona jokatu zuen, arazotxo batzuekin ere iritsi zen, gero berriz ere hautsi egin zen, ikusiko dugu ea txapelketa erregular bat egiteko aukera baduen. Joan den urtean oso paperona egin zuen Ander Rimazekin, eta bikote honek praktikara eramateko aukera handiak ditu, ez? Jonek atzean eman egiten dio, aurrean Artola defensa handia du, gainera tantoak amaitzen erraztasuna, eta gainera pilotari eman egiten dio, eta hori oso osagarri ona izan daiteke bikotearentzat. Ikusiko dugu, baina hauek lehen postuan, esan dudan bezala. Bigarren postuan Elordik eta Zabaletak osatzen duten bikotea ikusten dut. Mari Ezkurrena eta Zabaleta dira oilar nagusiak, azken binakako txapelketetan behintzat horrelaxe izan da. Atzeko kuadroetan desberdintasun handiak markatzen dituzte, eta horre gero aurrelariei tantoak amaitzeko eta aurrean eroso ibiltzeko beta ematen die, eta atzelariak berriz asko behartu eta partidaren erdikalderako edo nekatu egiten dituzte. Eta Zabaleta ere lehengoan Bilboko Bizkaia pilotalekuan Ezkurdiarekin batera partida oso ona jokatu zuen, oso ona, iruditzen zait, naiz eta pilotaren bat edo beste galdu zuen, orokorrean asko ematen aritu zen, kentzeko erraztasun handiarekin, gainera ez arro frontis erdian jotako pilota horietan ere asko behartzen zuen Mari Ezkurrena ezker horman sartuz, eta hori atzelari batentzat ezinbestekoa da. Eta Aitor Elordi berriz Erik Jakaren aurka ikusi genuen,
partida horretan oso fin aritu zen, hasieratik ongi sakatzen, errematean ere fin, boleaz sekulako takatekoak emanaz, eta konfiantzaz iritsi da, bazeuden zalantzak, Aitor Elordi edo Javi Zabala nor sartuko ote zuten azkenerako enpresak Elordiren aldeko autua egin du, nire ustez autu egokia izan da, Javi Zabalari oraindik ere mastersean eta ikusi zelako behar bada falta zaiola erregulartasun bat hartzea horrelako txapelketa batean, Elordi berriz jada egindako pilotaria da eta Zabaletarekin sekulako bikotea osatu dezakeela iruditzen zait, hain zuzen ere, binakako 2023 urteko txapeldunak dira Elordi eta Zabaleta. 3. postuan Ezkurdia eta Rezusta ikusten ditut. Beñat Rezusta sekulako boladan dago, aurrekoan ere Martxel Iztuetaren aurka, Jaka eta Iztuetaren aurka Zabalarekin batera Tolosan gaitzeko partida jokatu zuen, ezker hori oso fresko dauka, eta Rezustak ezkerra fresko baldin badauka oso erne ibili behar da. Joseba Ezkurdia berriz gora beratxu ikusten dugu, lehengoan Bilbon entzuen partida txarra egin, baina bai pilota garbi batzuk galtzeak eta asko kondenatu zuten gero bikotea, eta horiek apur bat erreparatu egin behar ditu, baina bestela boleaz oso bizi mugitzen ari da pilota, gainera Rezustak norgehiagoka gehienetan bizkarra erakutsi beharko luke, eta horrek Ezkurdiari bide eman diezaioke bai kantxa erdian pilotak hartzeko, bai boleaz berak nahi duen bezala jokatzeko, ezkerra irez eta aurrelarian nahastu eta desberdintasunak markatzeko, bikote oso indartsua eta beteranoa gainera, ongi ikasia, Ezkurdiak eta Rezustak osatzen dutena. 4. postuan Altuna eta Aranguren ikusten ditut, iruditzen zait bikote honek zeresan handia emango duela, noski batetik Jokin Altuna egungo izar nagusia tartean dagoelako, baina bestetik ere, eta Martxel Iztuetarekin ikusi da, Jokin Altuna atzelariak hobeak egiten dituelako, hau da. Berak aurrean transmititzen duen konfiantzak, jokoaren alor guztietan eta abar, iruditzen zait oso garrantzitsua izan daitekeela hori etorkizunari begira eta kasu honetan txapelketa honi begira. Aitor Arangurenek lehengo urtean Lasorekin paperona egin zuela iruditzen zait, egia da, Aitor Aranguren oraindik ere gainontzeko atzelariekin alderatuta ez dela behar da kolpez eta hautsi eta defentsa eta fisiko handiena duen pilotaria, baina Jokin Altunak lagunduko dio, gainera elkarrekin jokatuak dira, masterseko lehiaketa bat hori ere kontuan hartu beharrekoa da, eta zalantzari gabe kontutan hartzeko bikote hau ere, batez ere Jokin Altuna noski tartean dagoelako. 5. postuan Peio Etxeberria eta Martijak osatzen duten bikotea ikusten dut. Julen Martija gehienetan dominatua izango da, teorian Zabaleta, Rezusta eta Mari Ezkurrenaren aurka dominatu egingo dute, gainontzeko partidetan ikusi beharko da, baina iruditzen zait atzelariek desberdintasuna markatzen badute Peiori aurrean abaguneak eta etortzen ez pazaizkio Peiok oraindik ere falta du, hori ez, horrelako atzelari batekin jokatzea, baina egia da urten sekulako lauterdiko txapelketa jokatu du, finalean ere, naiz eta ez irabazi hortxe egon zen, egungo aurrelari txapelduna da, hori ezin da ahaztu, naiz eta Zabaletarekin izan zen, aurten beste erronka bat, kasu honetan Julen Martijarekin, biak ia adinkideak dira, eta ez oso urrunekoak, bata Etxeberriko Arakilo Aiarakoa, biak nafarrak, eta bestea Zenoztarra Ultzamarra, ikusiko dugu, ea nola funtzionatzen duen, baina Julen Martijak atzean ziur bermea emango duela, eta Peio Etxeberriari, aurrean berari gustatzen zaion joko hori egiteko ere aukera izan dezake ez, aukera duenetan, apur bat, baldin eta zein aurkari dituen aurrean arriskatu egin beharko baitu. 6. postuan, Lasok eta Iztuetak osatzen duten bikotea ikusten dut. Iruditzen zait, Martxel Iztuetak atzeko kuadroetan oraindik ere, eta aurtengoa ezin dela abia puntutzat hartu hau da. Oraindik ere 20 urte ditu Iztuetak, oraindik ere egiteko atzelaria da, naiz eta sekulako gorakada eman duen batez ere azken urte luze honetan,
sekulako gorakada eman du Agirrerekin bigarren mailako txapelketa hori irabazi zuenetik gerora enpresak ia beti estelarretan edo lehen mailako pilotarien kombinazioetan sartu du iztueta, eta hori ere oso kontutan hartzeko zerbait da. Martxelek atzeko kuadroetan gehienetan sufritu egingo du, baina egia da, Lasok aurrean jokoa nahastu, tarteka pilota luzatu eta atzelariari ezker horman sartzen badio, gero Martxelek hirugarren laugarren kuadro horretan sekulako kolpea dauka, eta hor desberdintasunak markatu ditzake. Inondik inora ere, Unai Lasorentzat oso erronka polita dela uste dut, atzelari gazte batekin jokatzea, lauterdiko txapelketan erakutsi du, zertarako gai den, baina 14 asteko txapelketa batean lehen 4-5 postuetan sartzeko ez dut bikote hau ikusten. 7. postuan Jakak eta Imazek osatzen duten bikotea ikusten dut, iruditzen zait Erik Jaka oso une zaiak pasatzen ari da, 3 astetan 3 partida jokatu ditu, 3etan ez du lehiakor izatea lortu, ez da lehiakor izatea bakarrik, une bakar batean ere ez da ikusi irabazteko aukera urria ere izan zezakeenik, bera ere oso kritiko azaldu da bere buruarekin, atzean Ander Imaz izango du. Orain artean txapelketa oso onak jokatu ditu Imazek, batez ere lehengo urtean Iñaki Artolarekin, Lasorekin ere bitan finalean izan da, eta naiz eta 7. sartu, bikote hau ere lasai errean izan daiteke lehen sartzeko edo behintzat playoffetan egoteko bikote horietako bat. Ander Imazek azken finean atzean eta dominatzen badu, eta Erik Jakak aurrean bere besamutur horren distira ateratzen badu, aukera handiak izan ditzakete, baina ez da gauza erraza izango logikoki, atzelari gehienek Imazek baino kolpe handiagoa daukatelako. Eta 8. postuan Peña eta Albizu ikusten ditut. Jon Ander Albizu adinean ere aurrera doa, egia da partida antologiko batzuk ere egiten dituela, baina sekula baino altzaileago ikusten dut. Jon Ander Peñak ere uda honetan finaritu da, baina lauterdikoa ikusiko duea nola erasaten dion, geroztik ez du jokatu, ea nola aritzen den Peña, baina bikote honek ere bere maila ematen badu playoffetan sar daiteke, eta hau ezin da ahaztu noski sailkapen provisional bat, eta geuk aipatutako zerbait dela, hau da, ez dauka baliokortasun handirik. Hauxe beraz esan beharrekoa, ea zer gertatzen den, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean izan agur.